FM. Uste dut ahotsa hobekisago baldin banu ere, ze uste dut baduela gaur ere marranta puntu hori ahotsa pixka bat urratu. Bueno, ez pentsa, Ez zaiz sumatzen Ez gehiago. dut uste. Bosten naiz ez pentsa, izan dut egun hauetan kontrolatu nahia, eta ez dakit lortu dan gehiegi, beti dut hemen puntutxo bat urratua. Bueno, edonola ere, hobekisago baldin banu ere, uste dut enintzakela usartuko dan, saioa bertxotan hasten. Bueno, ez gaur, ez inoiz, Ni ez da horrela ere, ni ere paso egia esan. Dakitenei utziko diogu, ze gainera hortarako ekarri duguna. Bai, ekarri ditugu, bueno, aletxo batzuk, eta ni oso pozik nago horregatik, eta, bueno, entzule, ongi etorri, noski. Hori da. Ongi etorri Berria FM-ren beste saio batera, espero ongi zarela, ahotsa hobekixeago igual, edo ni bezain gaizki. Eta, bueno, aditu duzu hori bai, hasita berehala, bertsoak izpide, bertsoak aipagai, saio hasita ziztuan, eta zergatik misteriorik ez. Berdin da noiz ari zaren hau aditzen, segurua baita gauza bat. Dagoeneko pasea dela, egina dutela, 2024ko Gipuzkoako bertsolari txapelketako finala. Eta beraz, besteak beste, badakigu, txapelduna norden aurten Alaia Martin, etxe beste. Txaloak hemendik. Bai, eta Oiana Iguaranek ederki esan zuen bezala, zorionak Alaia bazen garaia. Bai, eta baitu, uste dut okerrez banaiz, pankartetako batean hor ilunben, finalean pankartetako batean egina zuten alako ezakit hitz joko bat edo, ez dakitzen, nola da? Bazen garaia Alaia, ez hori baino gehiago, ez dakitzen garaia dalaia edo, bueno, alako vale. batzuten, bueno, zorionak Alaia, bai. Hori da, alare zu ezinenan, ez? Fisikoki esan nahi dut. Ez ahotsa enuen ilunben galdu, enintzen hor, baina gia da zorionez, streamingakoa dakizu ederki funtzionatzen duela, eta, bueno, streamingak baino gehiago funtzionatzen du biharamunean ikusteak ere, eta ni biharamunean friki total izan nintzen, eta aritu nintzen, bersoaldi guztiak ez, baina batzuk aditu eta aditu, bai aritu nintzela, beraz, badakit ze gertatu zen hor. Bai, nik ere zuzenekoa, bueno, tartekaia erraitu nuen larun batean bertan, eta gero hurrengo egunean aritu nintzen kronikak irakurtzen eta bertsoaldiak entzuten, besteak beste, onak hartzeko, egia esan. Ongi zen, nik ere, bueno, badakizu hilabeteak, urteak, hilabeteak, bai, asko daramatza dela, gauza batzuk propio egiten kasi, onako pentsatuta ere, ona ekartzeko interesgarriak direlakoan. Dena dela, baina genukela aipatu. Kasu hontan, finala ikusi ondotik bakarrik ez. Uste dut, bai, ados izanen zarela, kasik finala izan aurretik ere bagenuen susmo bat. Edo, bai, bagenekien finala aurrez ere bazela. Hemen aipatzeko modukoa, irabazlea edo nor zela ere. Ez da, zantzuak sobran ziren, besteak beste edo batez ere esanen dugu argazkia etzelako nola nahikoa ikusita bersolariak zirenak zirela, ez da. Bai, hori da. Nork irabaziko zuen jakin aurretik ere argi genuen finala bera, hemen komentatzeko modukoa izanen zela. Alere, sartuko gara oraintxe horretan, usue, baina baitugu bertsoaldi batzuk aukeratuak onako, eta igual tartekatze aldera arituko dugu bat aurrez. Eman pasoa lehenbizikoari. Diot, ze justu aipatuko badugu nortzen bertxotan ilunben Gipuzkoako bertsolari txapelketako finalean, alegian ze gorputz eta identitate, zinobeki datorkigu finalistetako batek botatako hau. Aner Periz Manterola euskitze adituko dugu jarraian, hause zuen gaia, ganbarako ariketan, honakoa. Ikerlaria zara, aurkeztu berri duzun ikerketak zeresan handia eman du. Eta segidan entzule, haren 3. bertsoa. Datuak atera ditut, egokitzen zen bezala, zein den gizonek plazetan, betetzen duten partzela, edo emakumeentzat, zein kuirrentzako kartzela. Ta orain sortu ote da, horren gatazka itzela. Sentitzen dut zuengatik, datorrena datorrela,
isilduak ahoskatzen, segiko dugu horrela. Hori dauka sistema honek, alaxe izaten dela, ta esaten ez diren asko, ere egiak direla. Txaloak anerrentzat ere. Bai, ustut aldiro edo askotan egin dugula txalo gaur hemen grabatzen ari garelarik eta bueno, oso ongi ekarria jakina berso hau, esan bezala 3. da eta bueno, aipatzen duenean, ezta, bueno, jarri da noski ikerlari baten rolean, gaiak eskatu bezala eta egin du bersogintzari buruzko, ez? Bersogintzaren analisi bat, genero aldetik eta, ezta? Ia zenbat dauden bersotan plazan eta esaten duenean gizonak zenbat diren plazan, bueno, izugarri. Bai, zehazki partzelak aipatu ditu Aner Peritzek eta bueno, horri tiraka esanen dugu 8 partzela zirela oraingoan finalean bertsolari bakoitzak bana okupatzeko eta bertsolariak finalistak hauek izan ziren aurten. Puntuazioaren arabera lortutako postuaren ordenean emanen ditut bide batez, bale? Honakoak ziren. Alaia Martin Etxebeste, Beñat Gaztelumendi Arandia, Oiana Iguaran Barandiaran, Anela Bakamaioz, Aner Peritze Euskitze, Nerea Lustondo Plazaola, Andoni Rekondo Izagirre eta Eneritz Artetxe Izagirre. Hoiek izena izenak. Hoiek izan abizenak, noski, izanak norberea ere bai, bestalde, baina, bueno, ez dakit. Aipamena ez dakit derrigorrezkoa den, baina sikiera nik uste galdera badela. Ona ekartzeko modukoa, aipatu badugu argazkia etzela nola nahikoa, edo behintzat ez gaudela ohitu egi halako argazkiak ikustera, nabarmenduko dugu hau, 8tik 6, ziren emakume edo disidentziak holtza gainean, ilunben berso finalean, Eta bueno, horregatik galdera, ez? Behar ditzateke hori nabarmendu edo zenbateraino, ez? Adibidez, final aurrekoak bukatu eta definitu zenean ze 8 bersolari ziren finalista, hor zilegi litzateke adibidez kazetaritzaren ikuspuntutik beretik ere, Zilegi litzateke titularra hori izatea, ez? 8tik 6, ez dakit zer, edo, bueno, 8tik 6, hori bera, emakume edo disidentzia, edo inoiz baino emakume disidentzia gehiago Gipuzkoako bersolari finalean. Zen horritaraino da premiazko, beharrezko, inertzia zateratzen den zerbait hori nabarmentzea, ez? Badelako harrigarria edo atentzioa ematen duen. Bai, nire ere zalantza sortzen dit eta hala ere arreta ditzen badigu zerbaitengatik dela iruditzen zait, orain arte edo orain gutxi arte ez delako ohiko alarko argazki bat izatea bertsolari txapelketa baten finalean edozein zela ere eta beraz bueno, zentzurretan nabarmentzekoa iruditzen zait, lorpen batzuk erdiesten ari direlako eta horren seinale delako, ez? Gauza batzuk aldatzen ari direla, eta bueno, lorpenak ere azpimarratu behar direla iruditzen zait, baina hori nabarmentzea bestearen gainetik, zalantzak ditut. Eta bueno, iruditzen zait, helburua litzatekeela, heltzea momentu bat zeinan ez den beharrezkoa azpimarratzea, zenbat diren emakume, zenbat gizon, zenbat disidentzia, Honekin lotuta, esan dut nik enuen ikusi zuzenean final osoa, baina baita artean behin konektatu nintzela streamingera, ikusteko, bueno, ja nola zebilen kontua, ez? Enekielako, noiz buruzburukora nor pasa zen, noiz ez dakiz zer. Eta justo, konektatu nintzen horietako batean, aditu nion Ilaski Serranori, bera egiten ari baitzen Jon Martinekin batera, bueno, kontakizuna, ETB baten, bai, eta Ilaski Serranok aipatu zuen momentu hortan. Bueno, zalantza adierazita, hori ere, esan zuen, baitu, orain arte zut esan, enuelako nahi gehiagin nabarmendu, baina erreparatu diot publikoari, eta publikoan ere gehiengoa dira emakumeak. Eta justo berak ere esaten zuen propio, badakit, inoiz utzi beharko dio notizia izateari, baina ikusirik zertara geunden ohituta urteetan, bueno, iruditzen zaite aipatzeko modukoa badela, eta okerrez banaiz, posteko modukoa ere bazela esan zuen, ez? Bueno, uste dut antzeko dela posizioa. Bai, hori da. Eta, bueno, azkenean publikoa ere... Bai, eta behitu, nik aragora joan nahi nuke, eta enuke mugatu nahi soilik argazkian nolakoa zen definitzera, bueno, ez dugu asmo hori guk saio honetan, baina esan nahi nuke bai, portzentajeak kanpo utzita ere, eta orain plazazari naiz, bersolari ezari naiz, akaso bai komenidera nabarmentzea, eta zeniri, hau iruditu zaite, eta jendeak ere hau esan dit, sumatzen zela, nor zen kantuan, baita ere, esaten zutenagatik.
alegia batez ere ikusita bersolariek nola landu zituzten emandako gaiak, edo are gehiago gaia zehatz mehatz adierazia etzen ariketa horietan ere ikusita ze gai aukeratu zuten, eta nola landuta, uste dut, hori eragina ez dela mugatzen, ez, kopurura. Adibidez, nondik heltzen zieten gai. Bai, adibidez okurritzen zait, ez dela izanen igual kasualidadea, gaiak ala eskatu gabe ere, bi bersolarik egin izana, bersolariak violentzia obstetrikoari buruz, ez? Gehixeago edo gutxixeago hurbilduta, baina aipamen horiekin, ez da? Hori egin zuten esaterako, obstetrikoari buruz hitz egin, Oianai Guaranek eta Ane Labakak, gutxi asko. Ematen du zer esana, eta batak eragina du bestean. Bai, hori da, ez da kasualitatea, inondik ere, azken batean, ogoltzako argazkia aldatzen denean, ogoltzan egoteko moduak aldatzen dira, eta baita gaiak lantzeko moduak ere, noski. Eta Guaran eta Labakarenak aipatu dituzu, baina justu anerperitzenean ere, aditu dugun hori ere, adibide ona izan daiteke, ze gaia izan da, ikerlaria zara, oso zabala, aukeratu zuen bertsogintzan emakumeek eta kuirrek daukaten presentzia. Bai, eta horiek adibide, baina finala ikusiko zuenak badaki bestein bat ere izan zirela, ez da alakoak. Bai, eta justu behitu, niri burura etorri zait oraintxe, Maialen Ferreira kazeteriak eldiario.esen orain dela egun batzuk Alaia Martini, alegia, txapeldun marabillosoari, eginiko elkarrizketa, ez dakit ikusi zenuen? Bai, eta gainera, nik Twitterri esker ikusi nuen, isari esker, eta okerrez naiz, Ferreirak euskaraz egindako lehenbiziko elkarrizketa omen da. Bai, hori aipatzen zuen berak sareetan, ez, isan Twitterren, eta, espero dugu ez izatea azkena, baina, esan behar nuena, elkarrizketa horretan Martinek onelako zerbait zioen. Ez lukela esanen bertsolaritza berez denik feminista, baina bai badagoela bertsogintza feminista. Eta badagoela interesa, eta jarrera, eta kezka, eta desioa ala izan dadin. Eta, niri egunotan hainbat bideo ikusita, eta finala ikusita, bai iruditzen zaidala neurri handi batean final hau izan zela horren froga. Finala eta ez soilik ariketa puntuagarriak, esanen dugu, zen ikuste hori agurretan ere, Franco ikusi zela, ez da, nahiko argi, eta, gogoratuko dugu horrere, noski agurretan ez dela ematen gai zehatzik, eta hor, bakoitzak nondik tiratzen duen ere, izan daitekela zerbaiten seinale, ez da, eta aldarrikapen transfeministetarako toki ere izan daitekela. Bai, eta igual, adituko dugu baten bat gehiago, ongi irutzen bazaizu, jarraian entzule, Oianai Guaran azken aurrean. Gora alaia, bazen garaia, pozau elkarrentzako zen, transmisioa lantzea baita, baldin bada berezko zen. Ez emakume ta ez euskaldun, jaio ez baita jaiotzen. Egin ez gatoz, lur gorputz ahots, ilotxei erronka jotzen. Indarraldira goazen hauek, bizkar sorotik gentozen, airako fiak, dantza gobendak, kanta utxune hau ozen. Aniztasunen kontraltxa diren, mendebala ize arrotzen, aurrean segi dezagun puzka, arnaz txiki hau arrotzen. Aldarrikapen transfeministak esaten zenuen bezala, eta hortxe zioen besteak beste jaio ez dela jaiotzen egiten dela, ez? Aldarrikapen indartsua. Zeona Oianai Guaran ere, eta hortxe gelditu zen. Bai, eta aniztasuna, eta baita arrotasuna ere, baitu, hortxe aipagai. Eta, nire gainera,
oso agurren zalea naiz, benetan alakoetan asko gozatzen dut, saio bukaeran ere, gainera, bueno, orduritasuna ez, pilpilean dagoen tarte horietan gozatzea, eta gero alako tensioa bota eta alako agurrez gozatzea, bai, eta nork bota nahi duena botatzeko momentu bai, hori, eta gustura galditzeko. Haiek ere lasaiago Ederrak dira, direlean, bai, nik uste. bai. Bueno, ez, esateko nintzen, entzule, bueno, hau ez dela berso kronika bat, ez duela izan nahi ere, baina, bueno, badela, zergatik ez, guk hartutako, bueno, aletxo horien zertzeladak emateko toki bat, ez? Ez askoz gehiago, baina bai pixka bat gehiago, ze behitunik, nuen hemen aipatzeko beste bersoaldi bat, hau ere anerperitzena da, ez dugu adituko, beste aditu dugun gixan, hau ez, baina bai ekarri ditu dela zenbait apunte, jakin dezazuen zer zen besteak beste esan zuena. Hau ere, azken bersoan, bota zuen anerrek, eta hor zioen, behitu, adibidez, galtzen zuen nor diogun, gu diogunean, ez, zer dugun Euskal Herritzat, ze aldaketa pozgarritzat, eta zer zartzat, zer berritzat, ez? Eta zioen oso modu politean nire ustez, eta aldarrikatzailean noski, maite dituela jabeik entzen zaizkien etxe bizitzak, maite dituela travesti txarrak, eta bollera punch grintxak, zertarako, eta hau, oso nazen galdera, zertarako diren horrelako plazak, zuri Gipuzkoar zisak, eta tresna eraginkor gisa balio behar duela bersolaritzak, leku eman behar zaion horri jartzeko hitzak. Bueno, nik ala moduz ekarrita, baina hori guztia esan zuen berso batean. Bai, ederra eta zirikatzaia, hau ere. Eta, bueno, agurrei buruzari garela, Uxue, zuk ez duzu intrusioa dela nafar baten bertsoa sartzea orain, Gipuzkoako bertsolari txapelketa aipagai dugunean. Intrusioa jende asko egiten du toki askotan, baina gainera iguala autoritario edo gelituko da, baina esanen dutane, hemen oraintxe bertan behintzat guk agintzen dugu, guk eta, bueno, gainera justifikatua baldin badago, nik uste baietz, eta guk ez badugu agintzen behintzat Oli Artolak hemen teknikari dugunak agindu dezake, eta uste dut, zuk badakizu ze garan egitekoak, baietz dio, baietz dio, buruarekin. Behitu, bertso finaleko analisi eta kronika xeagoak badira, seguru, beste 11 ataritan, eta gureak baino espezializatuagoak, hori seguru, berrian bertan adibidez, badira pieza ugari, haren inguruan. Beraz, guk itxiko dugu lehiotxo hau, zer eta beste txapelketa bateko bertsoaldi bat, agur bat, zehazki, ekarrita ona. 2021 batean, saioa Alkaiza Guaiarrek irabazi zuen Nafarroako bertsolari txapelketa, joan dira 3 urte, baina askok buruan hiltzatua dugu bere azken bertsoa, eta honekin bagoaz beste gai batera. Entzun. Besarkada bat langile auzoetako aldera, erdaldunen seme alabok hor ikasi dugu euskera, eta mundu bat da jaso duguna horrekin batera, euskerak behar du ofiziala, lesakatik kaskantera, eta orain musu handi bat, iraultza den gorputzera, ez bitarra, kuirra, transa, marika eta boiera. Ez bitarra, kuirra, transa, marika eta boiera, mundua ederragoa, da hurbilduz bazterrera. Berria FM. Berriako podcasterista. Berria FM. Izan ere, deus ez da, kasualitatea, ez da? Saio Alkaizaren ez dugu bakarrik sartu bera delako, ez da arrazi bakarra. Horregatik bakarrik ez, baina nik benetan, oso ongi horitzen dut bertsoaldi hori, eta bai, aipatzen dituenez boierak, kuirrak, transak, ez bitarrak, eta nabarmentzen duenez mundua ederragoa dela hurbilduz bazterrera, honako eta bereziki gaur, zoragarri datorkigu. Bai, zoragarri, ederki. Eta hori bai dena dela, murgildu gaitezen beraz, ane mamian, bete-betean dagoeneko, eta horretarako lehenbizi, autobusa Sevillara,
PSOEren Kongresu Federalera, zehazki. Bai, izan ere, Espainiako Alderdi Sozialistaren 41. Kongresu Federalean bere buruari feminista klasiko deitzen dion sektore batek lortu du alderdiaren norabidea zehazten duen ponentzian 2 zuzenketa onartu daitezela. Ondorioz, batetik alderdi barneko dokumentuetan Q izkia eta plus ikurra ezabatuko dituzte LGTBIQ plus sigletatik. Q izkia queer hitzari dagokio eta plus zeinuak berriz aurreko izkietan kabitzen ez diren bestelako gorputz, sexu, afektibitate edo nortasun, identitate eta disidentzia guztiak barne biltzen ditu. Beraz, Q plus hori ezabatzeak kanpoan utziko ditu askoren iritziz, ez bitarrak, asexualak eta bestela ere ez L, ez G, ez T, ez B, ez in ordezkaturik sentitzen ez den disidentzia oro. Nik hemen apuntetxo bat egin nahi nuke, bozgorailu gehiagi ere ez diot eman nahi honi, baina egia da igual aipatzeko modukoa badela. Ze esana da, eta bideoren batean erikusi du zabaldu dela sareetan, LGTBI soilik ez, edo sigla horretara soilik ez, LGB sigletara mugatzea proposatzen zuenik ere izan dela asteotan, justo erabaki hau hartu berritan edo bezperetan, ingurumari honetan, baina eztabaida irekita zegoelarik. Eta LGB sigla ezarri nahi zuten horien argudioa zen, hoiek zirela, ziotenez, jatorrizko aldarrikapenak. Hala deitzen zioten haiek. Jatorrizko aldarrikapenak? Bai, jatorrizko, klasiko, alako ezakite eufemismoen airea badu honek, ez da? En fin, ze maila bai. Tira, alere siglena ez da izan PSOEk hartutako erabaki, nola esan, polemiko bakarra, eta polemiko diot, baina transfoboa ere esan nezake, edo beste hainbat adjektibo, esan bezala beste zuzenketa bat onartu baitute, kasu honetan kirolarekin lotutakoa, adostu dute, hitzeziz, kirol kategoria femenino deiturikoetan, soilik sexu biologiko femininoko pertsonak aritzen halko direla. Ez dute aipatzen trans hitza ere, zehazki, baina biztan da alusioa haiekiko egina dela. Horrela, berez, aitortzen dute PSOEk trans pertsonei betoa ezartzeko ahalegina egiteko konpromisoa hartzen duela halako erabakiei loturiko balizko etorkizuneko eztabaidetan. Alegia ez garela txikikeri ezari, inola zerez? Ez, txikikeriak ez, inondik ere, eta baitu dena den hartutako erabaki horietan edo hoien edukian sakondu aurretik, nik aipatu nahiko nuke moduari edo moduei loturiko bitxikaria pare bat. Besterik gabe egunotan edo kongresua izan zenez geroztik aritu naizelako pixkat irakurtzen, kronikaren bat, ditut beste podcasten bat ere, eta nahiko kontu argigarriak irakurri ditut horietan, ez? Kongresua egin zuten egunean bertan ziren kazetari ugarik aitortu dute, kasu hontan aurrez etzekitela zehatz-mehatze erabaki hartuko zen kongresu hortan, eta, besteak beste, ez zutela espero, genero gaiarekin loturiko aparteko erabakirik hartuko zenik egun horretan. Eta, derrepentean, kongresuaren kontakizuna egiteko bertan zirelarik eta, omen, eta hau Jose Enrique Monros eldiario.eseko kazetariari aditu diot, entzun zutela, emakume talde bat, oiuka, bullaka, asalatuta, zerbait ospatzen ariko balira bezala, ala zioen kazetariak, ez? Ospakizun txiloak ero aditu zituela, eta besteak beste esaldi bat zioena gora emakumeon borroka, ez? Nik besterik gabe, esan nahi nuke paradoxikoa dela, akaso suabe esatearren, ospatzea erabaki horrekin emakumeon borrokaren alde ari zarela, ez da hori esatea, eta gainera beitu, kuriosago oraindik ere, emakume on, esan, alegia subjektua ez, kabiarazteko talde horretan, alako zerbait zelako zioten hori, noiz eta bortxaz aritzarenean bazterruzten emakume transak. Bai, paradoxikoa eta lotxagarria, baita ere, esan nuke. Tira, dozein kasutan guri albistea irakurtzean sortu zitzaigun lehen galderetako bat izan zen ea aldaketa hauek soilik alderdiaren barrenean eragina izanen ote duten edo zer ekar dezaketen. Eta berez teorian bai, hor gelditu beharko lirateke, kongresuan erabakitzen direnak alderdiaren funtzionamenduari loturikoak direlako, ez direlako lotesleak beste inon, baina horraino teoria, ez? Ze praktikan hori ez da horrela. Besteak beste Aitzole Araneta transaktivistak Pikara magazineko reportaje baterako June Fernandezi esplikatutakoaren arabera, honek denak implikazio politiko eta simboliko kezkagarriak ditu.
berak nabarmentzen zuen halako erabakiek isla zuzena dutela gizartean, alderdiaren markotik kanpo ere, besteak beste, eztabaida piztu egiten dutelako, eztabaidarik egote hutsa onargarria ez diren gauzei buruz. Hori salatzen zuen Aranetak, eta gainera markoa edo zein dela ere, transpertsonak auzitan jartzea eraso zuzena dela ere esaten zuen, eta bueno, gu ados, noski. Bai, eta esan dezagun, beste alderdi batzuek, sozialistei, PSOE-ri egotzi diotela, diskurso ultraeskuindarrei men egin izana, erabaki honekin, eta justo ideia berari buruz, June Fernandezek, idatzitako reportaje horretantxe, Ibai Fresnedo militaten transfeministak ohartarazi du, hau ez dela PSOE-ren barne ideien zehaztapen soil bat, haratago doala, nabarmen, eta spoiler politiko bat dela ere bazioen, Fresnedok. Alderdi horren norabide transfobo eta erreakzionarioa berresten duena. Ezta? Spoiler bat datorrenari, ez? Datorrena iragartzen edo olako zerbait. Eta beste hau ere esaten du Fresnedok, reportaje horretan komilak irekita. Siklak murriztea atzera pauso bat da, ultraeskuinaren agenda politikoarekin bat dator eta mugimendu historiko poliedriko, kritiko, emantzipatzaile eta eraldatzaile baten aurkadoa. Bai, azken batean, eragina zen den alde batera utzita ere, atzera pauso handi bat dela noski, eta, eta zein kasutan, PSOE-ren erabakitik arago, albisteak erdigunera ekarri du, besteak beste, LGTBIQ+ siglen inguruko eztabaida, eta bereziki Q izkiaren zentzuaz, esanahiaz eta funtzioaz, hausnartzera eraman gaitu besteak beste. Aztu gabe kirolarekin lotutako beste zuzenketa horrek, dakarren arazoa, edo horren larritasuna, hori, bazter utzi ezinik, baina atzeratu beharko dugu. Gaurkoan bai, siglen salsan, ez? Esango dugu horrela, nola baita esan da, sigletan murgilduko gara, Q izkian batez ere. Bai, eta horretarako egin beharreko lehenbiziko gauza agian queer hitza zer den zehaztea da, izan ere irudipena dugu nahasmen puntu bat dagoela, honen inguruan, eta horregatik definitzen saiatuko gara, edo behintzat zertzela batzuk ematen. Eta ez dakienarentzat, berez, queer hitza ingelesetik dator eta literalki arraroa, esan nahiko luke, baina nik Euskaltzaindiaren hiztegira jo dut, kuriositatez, batez ere, esanen dut, ez nekielako hitza bera onartua zegoen ala ez, eta bai, onartzen dute. Enengon bat ere segurunik, egia esan da Euskaltzaindiak dagoeneko jasoko zuen edo ez, hori bai, eta hau ere bitxikeria gutxa, baina kurekin bakarrik ez, karekin idatzita ere ikusi dut, eta besteak beste ala idatzita ikusi diot Danele Sarriugarte idazle eta itzultzaileari. Karekin alegia K-U-I-R. Ba, izan daiteke, baina okerez banaitz Euskaltzaindiak Q letrarekin idazten du. Eta antza denez, 2021 onartu zuten terminoa beste hainbatekin batera, adibidez, heteropatriarkal edo binario, aurretik ez zeuden jasota. Eta honako definizioa ematen du akademiak. Gizartean nagusi diren ereduen barnean sartzen ez den sexu identitatea edo sexu joera. Beraz, Euskaltzaindiaren arabera, identitatea eta orientazioa horrekin loturikoa da. Bai, hala dirudi. Eta, adjektibo moduan ere agertzen da, aipatutako identitate edo orientazio horiei dagokiena litzateke. Eta, adibide bat ere ematen du, feminismo queerra. Dena dela esanen dugu hori bai Euskaltzaindiak orain dela gutxi hartu duen arren queerritzak gaur egun ulertzen dugun moduan 80ko hamarkadan duela jatorria. Berez eremu anglosaxoietan hitza erabili zuten bollera, marika, trans eta abarrak irain bezala. Baina garai hartan kolektibo hauek hasi ziren hitzaz jabetzen eta esan nahi politikoa ematen, oso bestela erabiltzeko. Bollera edo marika hitzekin gertatu den bezala beraz, antzeko zerbait delako. Hitza bere egitea eta berra esan naitzea, ez? Eta orain jo dezagun pixka bat sakonago, hitzaren esanahia arakatzera, ze Euskaltzaindiak eman duena, eman dugu bai, baina asko zabalago eta zehatzago ere aurkitu dezakegu, eta hain zuzen horretarako aukera dugu Pikara magazinaren glosarioan, hori aipatu dezagun. Eta zera azaltzen du. Berez, okerra izen ondoarekin duela zerikusia, arraro aipatu duzuzuk ere, antzekoa, baina, Pikararen arabera, umorea eta desobedientzia oinarri hartu eta mingarri izan zitekena alduntzeko hitz gixara, baliatzeko urratsa egin zuten disidentziek, eta gainera mugimendu gisa ere definitzen du Pikarak. Mugetan edo elkargunetan eratzen den mugimendu bat da, queer, feminismoaren, bolleren, mariken, travestien, transen eta abarren arteko harremana zelikatzen dena, eta beste kolektibo batzuekiko aliantzak ere
irekitzen dituena. Definizioa nahiko luzea da, hemen dugu osorik apuntatua, eta ez dugu guztia irakurriko, baina nik esalditxo bat gehiago ekarri nahiko nuke, ze honela jarraitzen du komatxoak irekita. Queer aktivismoek ez dituzte irakurketa identitarioak egiten. Ez dira definitzen diren horregatik baizik eta pairatzen dituzten zapalkuntzengatik eta beren borrokengatik. Gomendioa argi dugu beraz, irakurri pikararen glosarioak dakarrena, eta gainera, aitortuko dugu nork eman digun definizioa, sinatua dator. Eta nork idatzi du, Itumedeak sinatuta, Itumedeakek sinatuta, alegia Josebe Iturriotz aktivista transfeministak. Kasualitatea? Kasualitatea, bai, ze kasualitatez, definizio hori irakurri aurretik ere, podcastean queerraz hitz egitea erabaki genuenean burura etorri zitzaigun lehen izenetako bat izan zen, hain zuzen ere Josebe Iturriotzena. Eta gaur, Berria FM-en gurekin izateko zortea dugu. Telefono ariaren beste aldean behar du dagoeneko. Kaixo Josebe, ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko. Kaixo Josebe, ongi etorri. Eskerrik asko. Queer hitzaren esanaiaren zertzelada batzuk ematen aritu gara oraintxe, hain zuzen ere zuk zeuk idatzitako definizio batetik abiatuta, baina kontzeptuan sakondu aurretik, honi buruz hitz egitera eraman gaituen erabakiaz galdetu nahiko genizuke, izan ere PSOEk LGTBIQ+ ez, baizik eta LGTBI siglak baliatuko ditu aurrerantzean, eta jakin nahiko genuke nola hartu duzuen erabaki hau normatik kanpoko disidentzietan. Ze sentipen eragin dizuen, alegia, esanen zenuke atzera pauso bat dela, joera orokor baten seinale, nola ikusten duzuzuk? Nik informazioa jaso nuenean, oso gaizki. Azken finean, nik usteke legearekin sortu duten alderdi sozialistako perfil batzuk sortu duten minaren jarraipen bat da, ez? Azken finean, badakigu, ez dakit norainoko bidea izango du nau, baina badakiguna da, alderdi sozialistan posizio horiek nahiko fundamentalistak, eta gainera, nik uste ez dela bakarrik, ez? Askotan hitz egiten dugu, geroago hitz egingo dugu, ez? Baina, queerra igual ez da ondo ulertzen, baina queerrak bereziki harremana daka feminismoarekin. Orduan, azken finean sortzen ari dena da baita ere feminismoaren barruan iskanbila potente bat eta banaketa potente bat. Nik uste sortzen ari dela diskurtso ultra terfau, transexualitatearen baztertzailea eta horren erakusle da. Horregatik da hain jarria. Demagun beste kongresu batean, anistasun etnikoari buruz hitz egiten ari direnean, jatorri magrebiarra dutenak kanporatzen dituztela, ez? Zentzu batean bai egin dute hau, eta oso gogorra da, gainera alderdi sozialistaren tendentzia baten jarraipen gogorra eta bai mingarria bereziki. Bai, hain zuzen ere, bada honekin harrituko ezenik ere, zuk diozun bezala, ez delako PSOEren bueltan alako eztabaidak sortzen diren lehen aldia, ez da alderdi sozialdemokrata batek queerraren inguran eskuin muturraren diskurtsoa hartzen duen lehen aldia, eta ez da kasualitatea momentu honetan gertatzea alako oldarraldi erreakzionario bat gertatzen ari denean ere, ez, Josebe? Bai, gertatzen zanazan ni gazteagoan nintzanean, da hortxeari ginean transfeminismoa eratzen, ahots hauek erabat baztertuak zeuden eta mugimendu feminista autonomoarentzako ez ziren kontutan hartzen, ez? Baina orain indarritzela hartu dute, aurreko legealdian erabat boikoteatu zuten transexualitatearen legea hain beharrezkoa zen legea erabat boikoteatu egin zuten eta esaten dudana, ez, iskanbila etxe barruan sortu zuten, ultraeskuindarren erasoak izan beharrean gogorrenak pseudofeminista hauetatik etorri zian, ez, eta ez dakit Carmen Calvo, Ángeles Álvarez, Rosa Cobo, Amelia Valcárcel, hor badare militante sutsu batzuk alderdi sozialistaren ideologoak gehien bat, eta gero kontagioz ere jende asko sare sozialen bitartez, eta nik feminismo harina deitzen diodan kontzeptu baten pean, jende asko batu da
diskurtso hauetara, ez? Eta orduan, bai, gogorra da, eta mingarria, eta gainera esaten duzuena, oza, datorren kontraofensiba horrekin, ez? Datorren urrengo urtetan Donald Trump dakago estatu batuetan, aber zer gertatuko dan, eta badakigun nortzuk egongo garen bereziki jomugan, eta alderdi progresista batek horrelako erabakiak hartzen baditu, galduta gaude. Feminismo arina, diozu, Josebe, ez da? Entzun dugu, egia esan da, azken asteotan, sarritan, feminismo klasiko deitzen zaio horri ere, ez da? Jatorrizko aldarrikapenak hori ere entzun dugu, batzuen ahotan, honen aldarriak denetan, feminismo arina, beste hitz bat, baitu, ikasi duguna, hau izendatzeko, ez da? Bueno, eske esan duzu eta graziasko egin ditzatik, feminismo klasikoa izan zen nomenklatura bat bukasmatu genuena, bereziki medeakeko kideak debate batean, pixka bat gainera bazaukan umore punktu bat, feminismo klasikoa azkenean deitzen ari ginen azan, intzinako feminismoa, pentsamendu klasikoan kokatzen bazara, grekoen munduan kokatzen zara, eta beraiek hartu egin zuten, momentu horretan feminismoan beste harreman motak zeuden, ez? Eta nik deitzen diet harina, azken finean ez dagoelako feminismo pentsamendu klasikoan kokatzen zian, edo kokatzen genituen gutxienez ideologikoki, baina ematen genien errekonozimendu bat, eta nik uste momentu honetan ez dutela merezi. Hau da, ez direla kokatzen ez da ere feminismo klasiko batean, baizik eta feminismo, harineko feminismo batean, trintxerako feminismo batean, eta gainera feminismo barruko gatazkak areagotzen ditunak. Eske etxean sortzen ari dira gatazka, momentu honetan bagaude pertsona asko, queer horren azpian ulertzen garen askok, nun erabat kanporatuak sentitzen garen gure etxetikan, beti dane gure etxea izan den feminismo horretaz. Hain zuzen, Josebe, itzul gaitezen siglek, ezta, sortu duten, eragin den gatazka honetara. Izan ere, PSOEren erabakiak zer dakar, alegia, Q eta plus hori erauzteak, nor utz lezake bazer, esana denez, hor izan daitezkelako, ez da okurritzen zaizkigu badadioenik, adibidez ez bitarrak, asexualak senti daitezkela orain bazterturik, akaso Q eta plus horri esker sentitzen zirelako barne bildurik, ez dakit. Hala uste duzuzuk edo zenbateraino daude orain bazterturik erabaki honekin? Uste dut oraindik radikalagoa dela. Queerritza kentzea suposatzen duena da begirada bat. Hau da, eta beste modu batean ere eztabaidatu izan da, azken finean queer bada transbertsala beste sigla guztietara, hau da, egon daiteke pertsona lesbiana bat queer bezala ulertzen duena bere burua. Baina queerrak egiten duena da ireki, ez? Eta orduan, bazterretan kokatzen diren gorputz guzti horiek batura bat egiten genuen, eta esaten genuen ez genuela borroka identitarioak sustatuko, ez? Hau da, nortasunaren politikak non, klase soziala nortasun horretan definitzen da, emakumezkoa beste nortasun kategoria batean definitzen da, eta orduan borrokak banatu egiten diren, ez? Eta guk, esaten genuen azan, borrokaiek ustartu egin behar zirela, ez? Eta orduan hori da, queerra azken finean da posizio politiko radikal bat. Eta horregatik ez da bakarrik pertsona asexualak edo ez bitarrak kanpoan ustea, bide batez noski baietz, ez? Baina askoz ere sakonagoa da ikuskera politiko bat kentzea, ez? Eta hain zuzen ere politika identitarioen alde egitea. Hau da, behar dituztenak dira sigla oso identifikagarriak, ez? Ez dituzten nahi sigla horietatik ies egiten duten gorputzek, eta hori hain zuzen ere da queerra, ez? Definitu egin dituzte kanpoan, eta gainera plusak entzen diote, ez bakarrik asexualitatea, asexualitatearekin gertatzen zan, ere asexualitatea bera oso anitza dela. Eta azkenean, zer erakusten du sigla horiek, zer erakusten du plus horiek, guk besteok izango garela sigla guztien zopari, eta azkenean heterosexualitatearen HA ez ezik beste guztiak hartuko ditugula, normalitatea definitzen delako bazter bat definituz, eta bazter hori izan queerra. Orain, beraiek bueltatu nahi dute, ez dakit, ezke horregatik da larina, zatik anetzait ez da klasikoa ere iruditzen, ez dakit ze momentura nun nahi dituzte identifikagarriak diren pertsona edo gorputz horiek, baina ez du funtzionatzen. Azken finean pertsona trans bat ere gaia izan daiteke, gay, edo lesbiana, edo bisexuala, normalean
askok transitatu egiten ditugu siglak, nortasuna ez da horrela definitzen, eta horregatik da importantea queerra. Batzuk esaten zuten, kendu ditzagun beste letra guztiak eta jarri ezagun queer plus. Azken finean queer denak hartzen ditu, baina besteak ez dute queer ikuspuntu hori hartzen. Orduan, batetik, erasotu dituzte gorputz batzuk, ez bitarrak gorrotatzen gaituzte ez bitarrei, asexualak ez dakite bai kanpoan, baina bereziki joan dira ikuspuntu politiko bat baztertzera. Eta zerbait askoz ere kontserbadoreago bat azpimarratzea, ez dela politika identitario hori. Dagoeneko aipatu duzu Josebe, baina diozun bezala hau kuak ez dio identitate jakin bati erreferentzia egiten, askoz zabalagoa da, eta honek denak zabaldu du beste eztabaida bat, eta da hain zuzen ere ea ku hori siglen barrenean kokatu beharko litzatekeen, hain zuzen ere ez delako identitate bat, eta komunitatean bertan zabaldu da eztabaida, naiz eta noski zinden PSOEren erabakiarekin alderatu beste termino batzuetan ematen delako. Eta eztabaida honen bueltan daukan iritzia eskatu diogu guk aditu bati. Zehazki Iruki Larroxa kooperatibako kide eta Egameko militante Ibai Fresnedori. Adituko dugu. Nik esango nuke kuizkia LGTBI ziretan sartzea kontrasankorra dela bere hortan, hori lehenik eta behin, zarantzari gabe, hainbat arrazoirengatik, baina niretzat nagusiena litzateke queer ez dara nortasun bat, ez dara inbeste zer garen, baizik eta nola eta nondi garen, hau da, nola bizi egun sexualitatea eta nola ulertzen dugun sexualitatea bera, eta bestetik nondik egiten diogun aurre, sistema cis-heteropatriarkalak ezartzen digun sexualitate eredu zurrun, ertsi eta binarioari, ez? Eta nondik aipatzen dudanean, aipatzen dut bazterretatik, hori argita garbi, ez? Nolabait, queer izatea marginala izateari lotutako autopolitiko tzat hartzen detelako, eta hor argita garbi queer mugimenduak bere historian zehar, orokorrean plantatu duelako zapalkuntza sistema binarioari aurre egitea, eta kasuntan bereziki sexu kategoria zurrunei ere aurre egitea, ez? Horregatik, niretzat kuizkia LGTBI sigletan txertatzeak ez daka zentzu askorik, hainbatean niretzat queer izatea bazterretatik errezistentzia irudikatzeko espazio politikoa delako, ez? Edo inkluso, normatibitate horri bere adierazpen guztietan aurre egiteko balio digun kosmobizio bat delako. Ez dalako subjektutasuna. Dalako mundua ikusteko eta politika egiteko modu bat, ez? Eta, kosmobizioa aipatzen dudala, kosmobizio honek edo queer politikek edo queer teoriek beti azpimarratu izan dute gizakion sexu esperientziak edo gizakion sexualitatea komplexua dala, plastikoa dala, jariakorra, ez? Eta ondorioz ezin dela egitura estuetan sartu edo itxietan sartu, eta hori da justuki gertatzen dena LGTB siglen logikarekin. Azken finean, orientazio eta identitate finko edo estanko buruz hitz egiten ari gara, oinarritzen direnak pentsamendu binarioan edo paradigma binario batean, eta hortik kanpo gelditzen diren subjektu arraro, subjektu zital, lotxagabe, gaixo edo inkluso desatsegin hoie guztiak dia justuki queerrak, ez? Queer izatea badatorrelako nolabait, errepresentazio aukera deserosoak biltzera, ez? Eta nola ez, niretzat argita garbi aliantzak ahalbidetzera, beren forma zabal eta erradikalenetan, eta argi daukat, queer izatea edo queer kosmobizio hori, aipatueten kosmobizio hori, oso poliedrikoa dala, oso kritikoa, oso emantzipatzailea, eta oso eraldatzailea, ez? Eta nik uste dut hor,
izaera erreaktibo hortatik sistema iraultzea edo egunerokoan gure praktika politikoetan zurruntasun eta finkotasun hoiei aurre egitea estrategikoa dela eta justuki horregatik ikusten dut kontrasankorra. Josebe, zuk lehenago aipatu dituzun hitzetan aditu ditugu nahi gabean Ibairen oihartzunak eta hain aldrebes, ez da? Uste dut baduzuela komunean, hausnarketa mordo bat, akaso siglen dantza honen inguruan, hala da? Bai, gainera baita biok hau eztabaidatu dugu biok batera. Bai, eta nik bai egin, ados nago, azken finean, Ibai egiten duena da, ez da egitez, bada hausnarketa bat, baina ez da kuaren ukazioa, ez da, igual transbertsalagoa da, ez da egitzer, ez da egit, nabardurak dira azken finean, baina oinarrian adoz gaude, Ibai ez dago kuaren kontra, ez du inoiz, ez da egitez, defendatuko alderdi sozialistak defendatu duena bere kongresuan, ez gainera, zergatik egiten dute honekin beraien ez dakit ikurrina edo bandera, denbora guztian jomugan jartzen dute, orduan, Ibaiek esaten duena da beste gauza bat, eta zuzen ere da nik baita ere beste modu batean esaten nuena, ez? Eske, ertzetatik eraikitzen dan, baina posizio politiko bada, eta gorputz asko hartzen ditu. Besteak beste badidez gorputz elbarria ere kur bezala ulertu daiteke. Ez daitez, anistasun intelektuala ere kur bezala ulertu daiteke, loditasuna kur bezala ulertu daiteke. Irekiera bada. Baina, dokumentu batzuetan horrela erasotzen denean, azken finean badakigu zer ari diran erasotzen. Beste kontu bada, ez da, nik ez eskolan esplikatu beharrietenean zer dan kua, bada komplejuena. Ez duelako erantzuten formula identitario horretara. Eta hain zuzen ere egiten duena da dimorfismo sexuala, arra, emea, gorputz normatiboa, zalantzan jarri, eta horregatik askoz ere konplexuagoa da. Horregatik da hain interesgarria. Eta horregatik gara queer zale amorratuak. Azken finean, ez da egiteze, lehen deitzen zitzaion Eurola Rosa, ez? Gay eta edo pinkwashing edo ez, adibez Israelek egiten duena, ez zaigu interesatzen. Ez zaigu interesatzen, guk egongo gara, queerrak egongo gara beti baztertuekin. Ez da egitez, gainera badaka, ez dakit, umezurtz puntu bat eta umezurtz guztiak batu egiten gara. Orduan, ez gara inoiz egongo, adibidez, ez dakit, Madrilen egiten dan desfile horren alde esate baterako, ez? Da posizio kritiko bat, eta zuzen ere hori da mehatxuan dagoena. Horixe, bai, Josebe, esateko nintzen, Ibaik erabili du eraldatzaile hitza, ez da borroka hitza, eta kaso besteak beste, edo batez ere ausartu gaitezke, hori da gaien, ez dakit, izorratzen diena, ez da, hain justu ere, queertasunaren eta queer gorputz eta izaera eta horien guztien kontra egiten dutenek, akaso kritikotasun hori diote beldur, besteak beste, noski. Eta queerra desidentifikatzalea da. Bazegoen lehen abesti bat erderaz esaten zuen, no quieres identificarme, tienes un problema. Azken finean, queerraren azpian batu gaitezke disidentzia asko. Eta azken finean zer da ez baian jartzen duguna? Normalidadea bera. Eta zer da normala izatea. Eta arauari eraso egiten diogu. Eta orduan askoz ere, ez erresagoak dira, nortasun batzuk, batek ez ni bakarrik gehi naiz, baina lasai, normala naiz, eta baita transak, aritz eta transizio definituagoak, eta garai batean, vaginoplastiak egitera ia behartua zinean, nahi dut, geroz eta transizio normatiboagoak, eta emakume eta gizon txukunen figura hori ez bazaigu asko ez baian jartzen, utziko zaituztegu bizitzen. Baina ertzetzatik aliantzak planteatzen badituzue eta normaltasuna bera zalantzan jartzen baduzue, orduan ez. Eta gero beste gai bat, ez da egitez duzue aipatu, baina da kirolarena, zelako obsesioa emakume transak eta kirola.
Eta azken finean da, jendeak pentsatzen du, bai, eski, klaro, emakume transak abantaiak dituzte, da, como, nik ezagutzen ditutan kirolzale serioak eta feministak eta berdintasun politiketan kirol politikak diseinatu dituztenak denbora zeramaten esanez, emakume eta gizon kategoriak konpetitzeko ikuspuntu feminista batetik ez zirela egokiak. Emakumeetan ahuldadea naturalizatzen da. Zergatik ezin dira kirolak mistoak izan. Eta gainera, asko zaniztasun handiagoa dagoelako, ez? Gizon eta emakume gorputzak baino, eta beraz ez du ez da naturala, ez? Ola banatzea kirolean ere. Hori da, orduan goazen horretaz hitz egitea. Goazen pisua hitz egitea, altuera hitz egitea, ez dakit, ikusi behar da nola sortu kategori berri horiek, gaina azken finean, berriro ere jomugan, eta oso gogorra iruditzen zait, emakume transak, ez? Azkenean, gorputz transak dira indarkeria gehien bizitzen dutenak kirolean berriro. Danean espazio bat guretzako superviolentoa, ez? Bakarriak kiroldegia jutea, pertsona transexual askorentzako da, bestek normalek edo lasaitasunez egiten duten zerbait, guretzako izaten da, hori ez, indarkeriaren jinkana, aldagela, nun aldatu, ate bat hartu beste hartu, jakin barrenean, claro. duzun hori nolakoa izanen den zurekin, bai. Kategoria kalkulatu, bai. Hori da, eta erasotzen dute gorputz zaurgarriena, jartzen dute jomugan, eta gainera, hori ez, bide batez, emakumea esenzializatzen dute ahul bezala eta ezindua bezala, ez? Eta ezin duela maila berdinean tipoekin konpetitu. Emakumezkoei ez bazaie sartzen edo ez bazaie usten sartzen gizonezkoek dazkaten erramenta berberetan beraien gorputzak indartzeko nola indartuko dituzte. Ahuldade hau produzitua da, ez da naturala. Orduan, horretaz hitz egiten zuen feminismo, ez? Eta orduan, horregatik diot, zelako bueltak egiten dituzten, eta zenbat indarkeria sortzen ari diren. Barkatu eske, kirolaren eraman egiten algai honek, zutxu jartzen nahi. Bai, eta lotura du izan ere PSOEren beste erabakia horrekin lotuta dago, komentatu dugu aurretik ere, beraz oso ongi ekarria, Josebe. Josebe, bai, eskertzen dizugu, izugarri, alako sakontasunez eta alako ikuspuntuz esplikatu izana, hauzi honen inguruko, zertzela da mordo bat, baina ez denak noski, zeluzerako joanen litzateke, eskerrik asko baita ere, amorrazio hori ere esplikatzeagatik, min hori esplikatzeagatik, eta, borrokarako gogo hori esplikatzeagatik ere. Mila esker, Berria FM-erako tartetxo hau hartzeagatik, plazer bat izan da. Eskerrik asko eta zuei ahotsa emateagatik, mila esker. Eskerrik asko, Josebe, besarkadat. Besarkada bat, agur. Arrarotasunari eta ertzei eskua egiten jarraitzeko Berria FM. Egin berria laguna. Berriako podcast feminista. Berria FM. Eskerrak apuntatuan genuela, ze bestela badakitaztu ere eginen nuela esatea, hau dela Berria FM-eren 2024ko azken saioa, urteko azkena. Ja. Bai, fuertea da, eta hau ez da nobedadea, urtero gertatzen zaidalako, baina benetan ezin dut azaldu zehazkar joan zaidan urtea berriro ere, Beti gertatzen zaidalako, beti, eta mundu goziari, egesan da ez gara bereziak igual hortan, baina pasada bat bai. Ze abiadan joaten zaizkigun, bai. Ez dakitegunak, baina behintzat asteak eta saioak hemen, baitita batean. Eta esan da bai, horretaz ohartzen ez nila, ohartzen ezenean, ari naizela kasi zoriontzen jendea, ez egu berri hon esaten oraindik ere, baina bai pentsatzen betiko kaka, hoiek, urrengo urtera arte... Urte berrion, berehala... Edo, hemen ari gara gainera grabatzen, eta Euskal Herri Erratiaren estudioan argiak jarrita dituzte. Bai, beraz, polita dute, bai. Egu berri giroa. Hemen diren seinalei, bai. Esatera gindoa zena hori bai, jakintzazu entzule, urtarrilean eginen dugula topo berriz ere. Bai, atxeden aldi bat eginen dugu, eta itzuliko gara zuen gana. Eta agurrak kantuan goxoagoak izan daitezkeelakoan edo, ze iruditzen zaizu bertxotan bokatzea hau, Ni edo zu bertxotan. Ez ni ezu. Aukeran nahiago Alaia Martin Etxebeste txapelduna. Ona hemen bere agurra,
aurtengo azken saioa agurtzeko. Eta aditu ernez, bat egiten dut aldarrikapenekin, imperfekziaren alde, ni ere, eta ahaldela nor, zer eta nola galdetu badakiten lagunen maitale. Entzule, ongi segi. Aio, besarkada bat. Bihurtu ditzagun lagunak, bizitzaren templu badakitenak zer noiz nola, eta non galdetu entzuten gaituztenak naizta pixkat logaletu ta etxe bihurtzen dutenak. Edo zein ez leku mendeko hitza bilakatu, den ontan mendeku disolba dezagun eskuina, tauzoa ezkertu, egon gaitezen lagunekin, auskortain prefektu, elkarrengandik gertu eta elkarrentzat gertu.